azalduko neuke, bi jardunalditan zehar, egin genduzela ariketa batzuk, dinamika batzuk, aldaketaren teorian oinarritutako metodologia erabilita, batez be elkarrizketan oinarrituta, eta galdera hau urten zan, ezta? Ze baldintza emon biako lirake daukagun ekosistema honetan nahi dugun aldaketa lortzeko. Zertan ipini behar dugu arreta, galdera ez da oinarte egin duguna zela hobetu osatu, baizik eta zer behar dugu lortu nahi dugun aldaketa hori gauzatu dadin. Horretarako ze baldintza gertatu behar dira. Orduan planteatu gendu zen 8 bat, eta beste asteburuko saio bat egin dugu, eta horretan egin dugu laburtu eta lehentasun batzu finkatu, eta urten dozkue 4 oinarrizko baldintzak eta azalduko ditut. Bata da, hizkuntzen inguruan dauden minak sendatzea, harreman eta sare sendoak sortuta. Beste bat da, identitate eta imaginario kolektibo askotariko eta ilusionagarriak. Beste bat da, euskalduntzeko sistema doakoa, anitza, egoera soziolinguistikoa landuko duena, pedagogia berritu batekin kalitatezkoa eta malgua. Eta beste bat izango litzake, erakunde publikoen erantzukizuna. Akordioak, legeak, arauak, politikak, borondate eta erabaki politikoak. 4 baldintza honetara iritsi gara, honek formulatzen jarraitzuko dugu datozen saioetan, eta guzti hau elikatzeko prozesu honetan itzen gabiz batetik kontraste taldiekin lan, batu gara etorkinekin, lan munduko jendiakin, euskaraz ez dakitenekin, etorri berriekin, euskal kartiekin ere topaldian, eta goiaz aldi berian elikatzen hortik datozen ideia eta proposamenak, ezta? Eta hemendik aurrera beste lan saio batzu geratze jakuz, pare bat, okerrez naiz, eta hor jarraitzuko dugu baldintza honek birformulatzen eta ekin dotxagu ekarpenak eitzen, ezta? Baldintza horrek gertatu daitezen, ze ekarpen egin behar dugu, eta ze eragile edo ze aktorek parte hartuko dabe ekarpen horrek egiterako orduan, zela elkar lotuko dian, zela elkar eragingo duten, eta ekosistema bat planteatzen, gertatu dadin nahi dugun aldaketa hori gauzatu ahal izateko, ezta? Eta orduan, Euskal Elkartiekin datozen hilabetietan egingo dugu kontraste bat, batzar nagusia eta lurraldekako batzarrak erabiliko dira horretarako, eta aurrerago noski kongresura begira ere landuko dugu zuekin.